Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur iraiak 5 asteartea, elkarrizketa oso interesgarri bat izanen dugu, zinemara joanen gara, eta Idoia Kalbo, Doklab Navarraren koordinatzailea dena, kontatuko digu atzo iraiak 14 egunetan zehar Doklab Navarrak eginen duen erresidentzia bat Olzako jauregian zehazki, zeinetan egonen dira zinemagileen solasaldiak, tailerrak eta haien proiektuak garatuko dituzten 17 pertsona, 16 proiektu. Eta bertan eginen dituzten gauza kontatuko dizkigu, eta gero punto de vistako jaialdian amaiera izanen duten proiektu hauek ere, baina beti bezala goazen lehenengo betiko dukiarekin. Guazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1918an, Eusko ikaskuntzak oinatin egin zuen batzarra eta euskaltzaindia sortzea erabaki zuten. Urte batzuk geroago, 1926an, Beryl Markham estatubatuarrak Ozeano Atlantikoa zeharkatu zuen ekialde mendebalde norabidean. Lortu zuen lehen emakumea izan zen. Egun berean, baina 1981an, Errusia, Sepseko Sobiet Gorena autodesegin zen, estatu independentei bide emanez. Eta bukatzeko 2006an, Espainiako Gerra Zibilean Euskal Herritik ihes egin behar izan zuten aurrei omenaldia egin zitzaien Gasteizen. Ikusi dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, danak 152 igotzen ditu Nafarroko urtegien erreserbak. Biltegiratutako urak azken 10 urteetako batez bestekoa baino 7,6 berago jarraitzen du. Gaur eguiko urtegia usten hasiko dira. Behan, udal gehiengoak Ibarrolari markatu dio Sarasate erra berritzeko diseinua. ZIP proiektua babesten dute, ideien lehiaketaren irabazlea. Alboan, Braulio Vázquez Osasunako zuzendariko hitzak. Diru sarrera handiekin saldu egin behar dugu, honek ez du gehiagorako ematen. Osasuna kexu da Ortiz Ariasek faltetan izan duen irizpide ezberdintasunagatik. Txirrindularitzan, belagoak larunbatan bueltan jasotzeko jarduerak amaitzen ari da. Argazki nagusian, berriz elkartzeko eta besarkatzeko eguna Nupeko kanpusean. Titularrean, 18.000 unibertsitariok hasi dute ikasturtea. Lehen eskola eguna Nupen eta Nafarroako unibertsitatean. Eskuineko berrietan batetik Sánchezek investidurarako babesa izatea espero du. Gatazka konpontzeko bideak aztertuko dituzte Díazek eta Puigdemontek. Bestetik, abuztuan gelditu eginda langabeziaren beherakada, eta 2008tik izandako mailarik baxuenetan jarraitzen du. Bukatzeko, Irulegiren eskua interes kulturaleko ondasuna deklaratzeko tramiteak hasi dira. Diario de Navarrako titularrean, Díaz presidente ordeak Puigdemont ieslaria legitimatuko du hitzordu batekin. PSOEk azpimarratu du Bruselaseko bilera gobernutik kanpo egin zela. Argazki nagusian, Consuelo Zabalza Garate, Beatriz Zenosiain alabarekin eta Jorge Antekera bilobarekin. Alboan, Mariana Ezker Andreu, 108 urterekin, eta Tomas Sant Glaria, 101 urterekin. Tituluan, Burgi 100 urteko herria. Erronkariko aranean jaiotako 4 pertsonak 100 urtetik gora dituzte. Eskuineko berrietan batetik geroa baik ez du akordiorik isten UPN-erekin, eta euskararekiko errespetua eskatu dio. UPN-ek ziurtatu du lan egingo duela legegintzaldi honetan bildu garrantzirik gabekoa izan dadin. Azkenik, Osasun Sailak Tarragonan ospitaleratu zuen Nafarra trasladatu dute. Bi ezezkoren ostean, salbuespeneko kasu bat dela onartu du, eta gaur ambulantzia medikalizatu bat bidaliko du. Bukatzeko Nafarrako Volkswagen hornitzea arriskuan Esloveniako uholdengatik. Garako titular nagusian, Urkulluk EH Bildurekin itxututa abiatu du kanpaina. Alderdi independentistari Euskal Sozialismo Erradikala izena jarri dio lehendakariak, eta elarekin batera kontrabotere gisa jokatzea leporatu dio, bere gobernuari jasatzeko eta igatzeko. Argazkian, geletara itzuli dira Lapurdi, Nafarroa Bera eta Zuberoako ikasleak. Udako oporraldia amaituta eta nagia gutxi asko gainetik kenduta, eskolara itzultzen hasteko eguna zuten atzo Ipar Euskal Herrian.
Sehaskak senperen eraiki du 5. kolegioak ere ireki ditu ateak eta horri esker, euskarak pisu handiagoa izanen du 2. hezkuntzan. Ezkerrean, Gasteiz, etorkin gehien bizi diren Euskal Autonomia Erkidegoko eremua. Ikuspegiren arabera, 14,9 etorkinak dira Gasteizen. Behan, abuztuan 2.486 langabetu gehiago izan dira Hego Euskal Herrian. Sektorerik zigortuena zerbitzuena da. Sindikatuek lan baldintza prekarioak salatzen baitituzte. Bukatzeko, Jorge Arratek, Allenderen aholkulari eta ministroak, Allende bere belaunaldian gakoa izan zela eta markatu zuela gehitzen du. Berriako argazki nagusian, 82 ikasle hartu zituen eskola sartzean Katjalin Elizalde kolegioak atzo. Titularrean, Sehaskak kolegio berria ireki du senperen. Eskola sartzea Ipar Euskal Herriko gainerako ikastetxekin batera egin dute ikastolen 5. kolegioan. Politikan, Katalunia. Lehen bisita Madrildik Bruselara. Argazkian Puigdemont eta Díaz atzo Bruselan. Alboan batetik, zigor eskaerak beldurra eragiteko helburu politikoa du. 51 urteko espetxealdia eskatu dute 2016an Leioan greban egin zuten 5 ikaslerentzat. Bestetik, hegoaldeko langabezi tasa 10% igo da berriro abuztuan. Bukatzeko, inbertsio funtsek eta bankuek hartuko dute Celsa Altzairu multinazionala. Finantza erakundeek Rubira Altasendiaren aurkako epaiketa irabazi dute. Bukatzeko, Euskal Herri Irratiko berri nagusian, Sarasate birmoldatzeko ideia lehiaketako irabazlearen proiektua babesten segitzen du oposizioak. Babes nahikorik ez zuelako geldiarazi zuen joan den legegintzaldikoak ateak proiektu hori. Eta orain, EH Bilduk, PSNek, Geroa Baik eta Kontigo Zurekin taldeek mantendu egiten dute euren babesa. Beste berrian, astean behin eginen dituzte osoko bilkurak parlamentuan. Mahai eta ledunen batzarrak erabaki du astero izanen direla plenoak eta batzordeak 14 kidez osatuak izanen direla. Bukatzeko, Eugiko urtegia ustu egiten dute ur kalitatea hobetzeko. Iruñerriko mankomunitateak eskatutako prozesua izanen da gaur hasiko dena eta ustutzea kontrolatua izanen du Ebroko Ur Konfederazioak. Gaurko eta biharko eguraldia entzun ditzagun. Gaur ere, hego-haizearekin beroan nabarmenduko da. Hego-haizea baino ahulagoa ibiliko bada ere, temperaturak atzoko maila berdintsuan geldituko dira. Maksimoak 30 graduren bueltan edo hortik gora geldituko dira, batez ere Kantauri Zurialdean. Zeruan hodei gutxi, goizean batez ere, hauts gandu bapur batekin. Arratsaldean berodeiak garatuko dira eta trumoi zaparrada bakanen bat bota dezake. Kostaldean arratsaldean baliteke brisapur bat altxatzea. Asteazkenean, giroa eguzkitzua eta temperatura azken egunetako maila berdintsuan mantenduko da. Haizea ego edo ekialdetik ibiliko da eta temperatura maksimoak 30 graduren bueltan edo hortik gorak kokatuko dira. Kostaldean brisa sartuko da arratsaldean. Zeruan hodei gutxi baina hauts gandu apur batekin jarraituko dugu. Arratsalde gau partean berodei batzuk garatuko dira. Entzuten duzu euria? Ui, euria. Ostia, fajao. Kaixo eta ongi etorri gaurko elkarrizketara, oraingoan Idoia Kalbo daukagu, Doclubaren koordinatzailea, ongi etorri Idoia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Doclub Navarrak atzo iraiak 4 hasi zuen bigarren edizioa, eta 14 egunez proiekzioak, zinemagileekin solasaldiak, trebetasunak garatzeko tailerrak, eta proiektuak garatzeko tailerrak izanen dituzte, baina pixkat konta iguzu zer den Doclub Navarra, Idoia. Bai, Doclub Navarra da dokumentagileentzako erresidentzia inmersibo bat, non ikasle bakoitzak bere proiektua garatzen duen, gonbidatu ezberdinen iritziarekin, hori da pixka bat, bai. Eta zer helburu ditu Doclub Navarrak, zer lortu nahi duzu 14 egun hauetan?
Malaburren egun hauetan saiatzen garena da bakoitzak bere proiektua garatzea eta gonbidatu bakoitzaren ikuspuntutik baita ere ikastea. Zer egiten du koordinatzaile batek hemen DoClub Navarran? Nire lana hasten da duela hilabete batzuk. Eta, egiten duguna da hasieran komunikazioa, ez? Osea, aurkeztu behar da edizioa, aurkeztu behar dira zer eskatzen dugun pertsonak edo ikasleak aurkezteko, eta gero egiten dugu sailkapena, ikasleen sailkapena. Erabilean baita ere egiten duguna da programa sortu. Etortzen dira gonbidatu asko, egunero baitugu 2-4 gonbidatu ezberdin, orduan egin behar duguna da gutxinaka programa itxi. Eta orain ja, behin hasita, egunero guztia ongi egotea, naiz autobusak, gonbidatuak, bazkariak, komunikazioa, pixkat, guztia ongi egotea, kudeatzea. Ez dizu galdetu, baina non da DoClub Navarra? DoClub Navarraren lehenengo fasea presentziala dena, Olza Jauregian egiten dugu. Hemen egoten gara 4 egunez. Eta ez zarete hortik ateratzen, ateraldiak egiten dituzue? Beitu, azalduko dizut pixkat programa, ze orokorrean egoten gara hemen Jauregian, baina goiz batzuetan joaten gara Golem zinemetara, proiektzio ezberdinak ikustera. Eta bertan egiten duguna da zinemagile baten pelikula ikusi, eta gero zinemagilea etortzen da, gehienetan fisikoki, eta masterclass bat egiten da berarekin. Orduan, hori kenduta guztia egiten dugu hemen, Jauregian. Eta azaldu diguzu edizio honen partea presentzia dela, baina gero beste fase batzuk daude, ez? Bai, proiektu honek baditu 3 fase, lehenengo fasea da atzo hasi genuena, eta lehenengo fase presentziala. Hemen egoten garela 14 egunez hasierako garapen bat, eta proiektuen hasierako garapen bat egiten. Gero egiten da bigarren fasea online egiten dena, eta bada 6 hilabetez tutoretza ezberdinak egitea ikasleekin, eta masterclass ezberdinak egitea baita ere. Egiten ditugu adibidez, incentibo fiskalai buruzko masterclassak, ekoizpenari buruzko masterclassak, sostenibilitateari buruzko masterclassak baita ere, pixkak denetarik. Eta amaituko duzue punto de vistan, ez? Hori da, 3. fasea da berriro presentzialki egiten dena, eta punto de vista jaialdiaren markoaren barruan egiten da, eta ikasle guztiak etortzen dira Iruñera bueltan, eta egiten dutena da, residentzian garatu dituzten proiektu ezberdinak epaimahai baten aurrean aurkeztu. 16 proiektu, beraz, imaginatzen dut 16 pertsona direla edo gehiago? Badira 17 pertsona. Etorri dira proiektu bakoitzeko pertsona bat, baina badago proiektu bat 2 pertsonak ekarri dituena, zuzendaria eta ekoizlea. Eta nongo jendea joan da? Etorri dira leku askotako pertsonak, baditugu adibidez Republika Dominikanako neska bat, Mexikotik etorri dira 3 pertsona, Peruko beste neska bat, Argentinako beste neska bat, baditugu Austriako beste mutiko bat, ez dakit Ingalaterratik etorri da beste mutiko bat, etorri dira leku askotatik. Gertuena etorri dena Gasteizko mutiko bat. Bai. Hori, beraz, imaginatzen dut aurkezpenak tailerrak eta holan egingo dituzuela beste hizkuntzatan, nola egin duzue hori? Egiten ditugu gauza guztiak gaztelaniaz. Nola da, proiektu aurkezterakoan, bakoitzak bere proiektu aurkezterakoan sailkapenerako eskatzen dugu gaztelera jakitea, ze guztia gaztelera egiten da, eta orduan ezin dugu beste pertsona bat imenizan tradutzeko egiteko, zerbait, beraz badakite guztia gaztelera egiten dela. Nola egin duzue ikasle horien aukeraketaz? Imaginatzen dut jende asko hori gustatuko litzaiokeela horrelako gauzan parte hartzea, ez? Aurten, 2. edizio honetan izan ditugu
aurkeztu diren proiektu pila bat, eta oso zaila izan da aukeratzea, egia esan da. Ziren proiektu oso onak, gure iritziz, proiektu oso onak, pertsona oso interesgarriekin. Eta, selekzio komiteak egin duena edo ikusi duena da proiektuak kalitatea izatea, gai sozialak lantzea, hori oso garrantzitsua da guretzako, eta baita ere pertsonak esperientzia pixkat eta energia ona ematea. Azken finean bagara pertsona asko, egun askotan, 24 orduz bizitzen elkarrekin, orduan garrantzitsua iruditzen zaigu, guztien artean energia ona egotea eta konektatzea pixka bat. Azkenean bada kanpaldi moduko bat, ez? Hori da, helduentzako kanpaldia. Eta ze puntutan daude haien proiektuak? Gehienak garapen fase oso inizial batean daude. Gainera esaten dioguna da hemen etortzen direla haien proiektuei buelta bat ematera, osea berriro hasieratik pentsatzera, lagunez lankideen beste pertsonen feedbacka entzutera eta aldatzeko asmoarekin etortzera. Zer hau da pixkat hemen lortu nahi duguna, ez? Orduan, gehienak garapen hasieran daude. Horri da. Eta gero proiektu horrekin garapeneraren amaiera arte iritsiko dira edo nora arte iritsiko dira proiektu horrekin? Doklab erresidentzian egiten duguna da garapen hau aurreratu eta gero haiei lagundu saltzerako orduan. Orduan egiten duguna da, garapen ondoren egin behar dena da finantziazioa bilatu, orduan saiatzen gara zati hau edo hau haiei erakusten urrengo fasean, egin behar den urrengo pausoan edo errazago izateko haiek. Orduan garatzen gara hasieran batean garapenean bakarrik. Nork antolatu du esperientzia handi hau? Doklab antolatzen du Arena Komunikazion ekoizpen enpresak, hemen Iruñeko ekoizpen enpresa bat. Eta nortzuk osatzen duzu Doklab Navarrako lantaldeaz? Imaginatzen dut ere Arena Komunikazionez aparte beste batzuk sartu zaretela, ez? Hori da. Badago Kike Lozano, dela Doklabeko zuzendaria, badago Pablo Iraburu, egiten duena da gehien bat garapen tailerrak koordinatu. Badago baita ere Oskar Tejedor, idazkaria, barkatu baina jefe de estudios lan egiten duena, eta badago Beatriz Setuain, industria aldea eramaten duena. Ez dut esan, baina badago baita ere industriarekin egiten diren konexio ezberdinak, eta hau baita ere oso gauza importantea edo garrantzitsua da programan. Imaginatzen dut guztia aurrera eramateko eta kudeatzeko norbaiten gutxienez diru laguntza jaso duzue da edo nola antolatu duzue hori? Doklab Navarra jaso zuen pasaren urtean Next Generation Fundetatik diru laguntza 2 edizio egiteko, hau da, Europatik etorri da diru laguntza, orduan, horren urtean bilatuko ditugu beste finantzatzeko beste modu batzuk. Zenbat denbora darama horrelako ekintza luze bat antolatzea? Gutxi gorabehera hasi ginen pasaden urtarrilean, otsailean gutxi gorabehera, baina hau bigarren edizioa zelako eta gauza asko bagenitulako eginda eta errazagoa zelako. Baina, hilabete batzuk gutxi gorabehera, zakit, 8 hilabete, holako zerbait. Nola izanen da, ez dakit ezin duzuen kontatu asko, imaginatzen dut ez, baina nola da egun bat hor residentzian? Goizetan egiten dira jarduera ezberdinak eta arratsaldean baita ere. Orduan goizetan egiten duguna da egun batzuetan proiekzioak Golem Zinemetan eta beste goiz batzuetan egiten dira
habilitate ezberdinak edo lantzeko tailer ezberdinak. Hori alde batetik, gero egiten dugu goizero industriarekin konexio bat, hemen pues, konektatzen direla plataforma, telebizio ezberdinak. Gero bazkaldu ondoren egiten ditugu tertulia ezberdinak kafe bat hartzen, eta hemen etortzen dira zinemagile ezberdinak, naiz Iruñekoak, Madrilkoak, Donostiatik etorriko dira baita ere, ikasleekin hitz egiteko modu lasai batean, eta gero arratsaldean 5etan ja hasten da hasiko dira proiektua garatzeko tailerrak tutorekin. Imaginatzen dut ere izanen dutela denbora pixkat deskonektatzeko edo? Ba ez pentsa, Ez? Ez dago denbora libre askorik. Bai, badaude, denborak oso neurtuta eta jarduerak bata bestearen ondoren oso segituan. Orduan, bai, goizteko 9:00 arratsaldeko 8:00 arte, badaude jarduera ezberdinak eta gero bai badute guztiak libre. Baina horrela da egunero, bai da intentsitate handia. Eta gertatu da noizbait, ez dakit kontatu ezakezun edo ez, baina gertatu da noizbait bi ikasleen artean gaizki eramatea edo rifirrafeak egotea edo beti egoten da... Ba, bueno, esan dudanet, bakarrik egin dugu edizio bat, orduan badaukagu esperientzia gutxi honetan, baina pasaren urtean ikasleak egin zuten pina handia, eraman ziren haien artean oso ongi, eta ez zen holako gauzari gertatu. Ikusiko dugu aurten. Zergatik animatuko zenituzke pertsonak horrelako gauzetan parte hartzea? Zer ematen dizu horrelako erresidentzia batean egotea? Bai, nik uste dut, gauza ezberdinak alde batetik, adibidez, hona etortzea 14 egunez eta intentsio moduko hau egitea, uste dut oso ona dela proiektuarentzako, ze egiten duzuna da zure bizitzako kanpoko gauzak kanpoan utzi eta hemen egon bakarrik honetan pentsatzen. Orduan nik uste dut hau proiektu bakoitzari oso ongi egiten diola, pertsona bakoitzak asko ikasten duela, ze bakarrik dago honetan pentsatzen. Horregatik saiatu behar gara bakoitzak kanpoko gauzak kanpoan uzten, hau gehiago probesteko. Eta gainera, nik uste dut ezagutzen ikasleek ezagutzen dituztela zinemagile garrantzitsuak, nire iritziz oso onak, eta hori baita ere, asko ematen ditu esperientzia moduan, haien ikuspuntuak jakitea baita ere, ez dakit oso polita da, orduan nik uste dut esperientzia osoa dela, bai. Sariak ematen dituzu gero erresidentziaren estantziaren amaieran? Ba, sari ekonomikoak ez dira ematen, baina bai ematen dira sariak pixkat lana ez dakit nola esan barkatu, lana para reconocer. Bai, pixkat baloratzeko, ez? Lana baloratzeko. Bai badaude bizari oso onak direla nire ustez, badirela, guk Doclaben egiten dugu bi kolaborazio beste bi erresidentzia batzuekin, bat da Docs Barcelona eta bestea da Docs México. Orduan, badaude bizari, eta hemen Doclabeko bi pertsona jasoko dute bata Docs Barcelona eta bestea Docs Mexikora joateko inskripzio doainekoa. Osa, ez dakit nola esan, automatikoki joango direla pertsona bat Docs Barcelonara eta bestea Docs Mexikora haien bertako erresidentziak egitera. Nik ez nuen esperientzia hau ezagutzen, baina aipatu duzunez, beste lekutan eta beste herrialdetan ere egiten dira horrelako estantziak, ez? Bai, hori da. Bai, Nafarroan egiten den olakoa egiten den lehenengoa da, baina mundutik badaude olako gauza asko. Bakoitzak baitu bera gauza ezberdinak, orduan horregatik begiratu behar da ongi nora joan, ona edo ona, baina bai, olako esperientziak badaude. Ez dakit badakizun, imaginatzen du baiez, baina zergatik deitzen da Doclab?
DocLab da dokumental eta laborategiaren, o laboratorioren hitz bat, bi hitza horiek elkartu ditugu eta sortu da DocLab. Eta noren ideia izan zen pasaden urtean esatea, ginen dugu Nafarroan. Arena Komunikazioen Nafarroakoa denez, bertako lankideak erabaki zuten hemen egitea. Bai. Eta zenbat kostatzen du parte hartzea edo inskripzio hori? Inskripzioak badira 1.500 euro, eta sartzen dena da egon guztietako trasladoak, bazkariak, afariak, lo egitea, baita ere, jarduera ezberdinak, zer gehiago barkatu, masterclassak online, baita ere gero lo egitea Iruñan bueltatzerakoan, puntu de vista jaialdian, nola da, atzotik martxo arte, gurekin egiten duten guztia, sartzen da. Sartzen da, ez. Hori da. Nola aurre ikusten dituzu 13 egun hauek? Atzo hasi ginen, ez ditugu ikasleak ezagutzen, baina uste dugu oso ongi joango dela, baute energia oso ona, gogo asko ikasteko, eta gainera atzo hartu ziren asko zer hartzen hemen ezagutzen haien artean, beraz nik uste dut oso ongi joango dela. Idoia, imaginatzen dut koordinatzailea izateaz aparte zinema maite duzula, ez? Eta beharrezkoa dela hor egoteko. Bai, hori da. Oso garrantzitsua da, hemen egiten dugu, hitz egiten dugu zinemaren arloan, momentu oro. Eta hori zer eginen duzue gaur, adibidez? Gaur ikaslea joan dira Golem zinemetara eta Tatiana Huezorekin, Mexikotik etorri zen atzo, den zuzendari batekin. Eta gero, bueltatuko dira ona, bazkanduko dugu, eta arratsaldean punto de vista jaialdian lan egiten duen pertsona bat etorriko da, haiekin hitz egitera, pizkat jaialdiari buruz hitz egitera, eta gero hasiko gara proiektu bakoitzaren garapenarekin. Ze profil motatako ikasleak hautatu dituzue? Adin guztietakoak edo badira adin finko bat? Bai, aurten baude adin ezberdin askotakoak, txikiena uste dut baituela, edo gaztena barkatu baituela 28 urte, eta helduena baitu 50. Orduan, bai, badago hor distantzia. Pizkatanitza, bai. Bai, hori da. Bai, eta baina guztiak lan egin dute zinema arloan, beraz badukate esperientzia, ezberdina, baina guztiak daukate esperientzia, eta horrek baita ere gehiago ikastea egiten du, ez, haien artean, esperientzia kontatzea, ikustea, eta hola. Bai, Idoia, utziko zaitugu hor Oltzako jauregian disfrutatzen, 13 egun hauetan bitartez, eta gu hemen geldituko gara, plazer bat izan da, beti bezala hemen zu gurekin izatea, eta hori da, zinema sustatu, garatu, disfrutatu, eta mila esker berriro ere. Esker mila zuei. Mila esker. Iruñeko azken albisteak entzun ditzagun. Batetik, Espainiako erreginek Iruñeko katedrala eta udaletxea bisitatuko dituzte ostiral honetan Batasunaren pribilegioaren 600. urteurrena dela eta. Bisita goizean izango da eta haiekin batera izango dira Iruñeko alkatea, Nafarroako presidentea eta lurralde politikako jarduneko ministroa. Espainiako erreginak Santa Maria la Real katedralean eta Iruñeko udaletxean antolatutako ekitaldi instituzionaletara joango dira. Bestetik, udalak 268 plaza eskaintzen ditu doako, 15 ikastarotan eta 6 tutoretza informatikari eta emakumei zuzendutako teknologia berriei buruz, berdintasunerantz aurrera egiteko. Emakumeentzat soilik den programazio honen helburua da beren trebetasun teknologikoak hobetzea, berdintasunean aurrera egiteko bitarteko gisa.
Jarduera gehienak aurrez aurrekoak dira eta EMIK zentroan egiten dira, konpainia kalean. Ikastaro hauetako izena emateko 948-420-100 telefonoan ematen da, irailaren 5etik 13 bitartean, 8etatik arratsaldeko 7etara. Plazak zozketa bidez esleituko dira irailaren 14ean. Hirian erroldatutako emakumeek lehentasuna izanen dute esleipenean. Eta amaitzeko, Iruñeko berdeguneak mantentzeko eta kontserbatzeko lanak egiteko kontratua esleitu da datozen 3 urtetarako. Kontratua 3 lotetan banatzen da, hiriko auzoak hartzen dituztenak, eta guztira 16,3 milioi euroko aurrekontua du. Iruñeko udaleko tokiko gobernu batzarrak gaur goizean onartu du 2023ko azaroaren 1etik, 2026ko abuztuaren 31 bitartean, Iruñeko berdeguneak mantentzeko eta kontserbatzeko kontratua esleitzea. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta bihar beti bezala elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.